saio honek biltzen ditu, oso 8-9 urtetik 11 urte bitarteko umentzat, aurrentzat, neskamotilentzat, oso itxura edarreko eta historio edarra biltzen dituen orain artean behintzat laukote honekin hori ez, literatura, aur literatura oso erakargarria, ez? Makurtuta eta zeran kokoriko jartzea, ez? Hori da pikotxean egotea. Da, izen hitz bat, hemen Gipuzkoan asko erabiltzen dana, edo zana, eta galtzen ari dana, eta, iruditu zaigun, polita, alde batetik, ematen dulako, ez dakit, nik behintzat batzutan, umetan, irakurri iskutuan bezala egiten nuen, ez? Eta, makurtuta, eta pikotxean irakurtzea tentsio bat eskatzen du horrek, ez? Eta tentsioa, bada, ipuin on baten, abiapuntua, ez? Nik uste dut oso serio hartu beharreko lana dala aur literaturarena. Nik poesiarekin konparatzen dute aur literatura eta ipuin hauek batez ere, ez? Ipuin hauek ipuin laburrak dira, ipuin gintza, azken finean, baita helduen ipuin gintza, ere, zera, badu alako konparatu daiteke poesiarekin batez ere, egitura oso estudiatu daukalako, eta estudiatu daitekelako oso ondo, zesan nahi dute novela bat hartzen bali madezu, zailagoa izaten da, baina ipuin labur batean behar duzu estudiatu oso ondo egitura, ipuin laburrak dira, orekatuak izan behar dute izan, hizkuntza berezik zaindua izan behar du, eta, nola daiteko efektu bat utzi behar du bukatzen duzunean, ez? Efektu nire ustez izan behar du efektu irribarrezkoa, edo irribarrezko espaldin bada behintzat satisfaziokoa, ez? Irakurtzen danean. Eta hori da, saiatu nahi zena egiten ni. 4 sortzaile gaude, 4 liburu hauetan. Eta 4 sortzaile horiek gara, noski, Angel Lertxundi, Ignacio Mujika Iraola eta 2 marrazkilariak. Maite Gurrutxaga eta azpimarratu nahi genuke beraien lana, ezin izan dute etorri, baina hemen daudela. Eta, halako liburu zera batean, importantea da haien lana. Maite Gurrutxaga eta ja bikote ina daukatena Angelek eta Antxonek, Antxon Olariagak eta Antxon eta Angelek, beraien 2 liburuak, berarenak Antxonek egin ditu. Inaxio etorri zitzaidanean zerak ontan, negoziatu ontan parte hartzeko eskintzarekin, lehen da biziko reazioa estetizismo izan zen ere aldetik, orain dela 28, 30 bat urte argitratutako ipuiak izan da, eta orduan berak egiten zidan planteamentua eta ian nola ni neuk azorbitzen nuen. Ipui horiek, lehen da bizi, estimatu nion azan, nahi zuela hain zuzen ere ipui hauek orain argitaratzea, berari bere garaian asko gustatzen zitzaizkiolako eta bere memorian geratu zirelako. Eta ez da orain esaten didan ezak momentu bakarra, lehen ere benbainagoetan esaten zidan. Baina bazoden zera batzuk, arazo batzuk, nik nituen arazo batzuk. Eta bat da, orain dela 28 urte, idatzen nituen liburu hauetan, ipui hauen garaian, ni irakaslea nintzen, Inaxiorena, eta baita ere, eta Maixu, bale, eskerrik asko, hori bai da laloria. Eta ni orduan sintonia literario batean nengoen aurrei dagokionez, eta sintonia literario horrek izena du idazle italiar handi baten, umeentzako idazten zuen handi baten, izena ditu, Gianni Rodari. Eta estetikarekin, eta asko landu nuen ikasleekin, eta ni neuke ere praktika literarioan ere bai. Baina gaur oso urruti nago ni hortikan.
Eta orduan hor dagoen estetika hori, orain dela 28 urteko hori, eta ni orain urruti nagoen urrutiramentu untatik, ipuin hortara bueltatzea. Bueno, zeudon hortan argitaratzea zen, testigu izatea garaiarena, eta ez zegoen gezki. Baina sailontarako egin behar baldin bat nuen, 2 folio, 3 folio besterik ez ziren ipuin batzuk, txispa batzuk, flash batzuk zirenak, ekarri behar nituen 16-18 foliotara. Eta orduan txispa batekin ez da hori egiten, asko ere gehiago behar du. Ni, eta pentsatzen dut inazio ere baietz, hontan jardun dugunean, jardun dugula ez pedagogi egiten, ez euskararen aldeko ez dakizar egiten, eta baizik eta jardun dugula besterik gabe literatura egin nahian. Eta guretzat, liburu hauek egiterakoan, literatura egitea dela gure helburu nagusia. Noski, horretarako beharrezkoa duzu, zapata oinaren neurriko, alegia idazten dezun testuaren neurriko hizkuntza bat erabiltzea, tonu bat erabiltzea, eta kontatzen dituzun gauzak ere, horren neurrian egokituak egotea eta bar. Baina beti ere, irizpide literarioarekin erabilitako egokitze lana da, zapata eta hankaren neurria. Irizpide literarioaren araberakoa. Eta orduan, nik neuk dudarik ez errebindikatzen dut, zerak literatur zaletasuna sortzeko eta irakur zaletasuna sortzeko lehendabizi literatur lan on batzuk, bintzat txukun batzuk, eta on batzuk jarri berdiala beti ere, umeen eskuetan, eta ez nolabait. Intentzioa nahazten duten kontuak, didaktika eta beste zerbitzuetarako liburuak. Gustua ikusiko nuke, ikastolo batean, ikastetxe batean, andereñoak edo irakasleak, non ikaslei, irakasten dien, begira ze esplosio polita. Begira noiz egondo esana dagoen. Begira, ezautzen atzen duten hitz hau. Begira, guk erabiltzen duen ez dakizera gizer. Eta hitzen gozoa transmititzea, hau adjektiboa da, eta hau sustantiboa da, esaten, edo izena da, esaten jardutea baino. Hizkuntza ez da horretarako bakarrikan, ez da komunikatzeko bakarrikan, baina bada gozatzeko eta hizkuntzarekin jolasteko eta hizkuntzarekin plazer hartzeko. Eta plazer hori komunikatzen ez baldin bada eskolan, eta etxetikan ere, jai dugu, euskararen etorkizunaz hitz egiten dugu, baina jai dugu plazer hori, hitzaren beraren plazer hori transmititzen ez baldin badugu.